esanez, herri askotan, bakizu Bilduk egin zituela horrelako barne prozesu bat eraman, jakiteko, ze gomendio edo ze jende proposatzen zuten, eta, dirudienez, bai Hondarribia, Irunen eta beste toki batzuetan, nire izena atera omen zela, ez dakit. Eta hori, orduan horrela etorri ziren, eta egia esan horrek egin zidan, ilusio deixentez, jendeak nigan sinistea, eta egia esan horregatik esan nuen baiezkoa nahiko harin gainera, agian gehiagi bialdiz pentsatu gabe, baina bai, pozik, oso pozik. Egia da igual nire kasuan, ez dakit nola esan, baina pixka konpromiso sozial edo politikoaren bueltan aritzea hau ez dela ere zeozer berria, beti ulertu izan dute hori, bai pertsona garapena edo gizartearen ongizatea bera ere oso binkulatuta dagoen zerbait dela, oinarri kolektiboko egitasmo zabala egoetara, eta ez modu batera edo bestera nire bizi moduan beti oso binkulatuta dago nahi zera hortako kontuetara. Badokate olako irudipena, ez dakit nola esan, olako bide gurutze moduko batean edo egon bagaudela, eta hor gizarte asko aldatu dela, hemen maila sozioekonomikoan, soziokulturalean, herri nortasunaren bueltan eta bar, gauzak asko aldatzen ari direla, eta badut olako irudipen bat oroar herri bezala ari garela nolabait agertoki berri baten galderei oso erantzun zaharkituekin edo erantzun nahian, hori bada, nik badudan olako bizipen propio bat, zer etxez, maila pertsonal edo profesionalean, incluso lantzen ari nizen kezka horiek, saiatu gaitezen apur bat bestelako bide honetatik ere ekarpena egiten, eta hori izatzen apur bat, motivazio pertsonal hori esateko, unea iritsi da igual, urratza hau ere egiteko, Bai, nire kasuan ere bai planteatzen ari zinen, oso errotuta gaudela ere herri mugimenduetan edo betidanik, jendarte aldatzeko hainbat esparrutan ibili izan garela eta askotan alderdi politikoak edo, kasu honetan koalizioak ikuste ditugula gauza oso urrun bat bezala, nik fase edo bide berdin baten beste mutur bat bezala edo beste agente bat bezala irudikatzen dudala, ez da horren besteko aldaketa egun mugimendu feministan egotea edo diskurso hori ere instituzioetara eramatea, eta niretzako garrantzitsua zen ere, horretan konpromisoa beste alor batzuetan probatzea ere bai, ez? Eta uste dut oso garrantzitsua dela guk aportatu dezakegun, esaten zenun, oinarri sozialetan binkulatutako ideologia bat, lan egiteko eta ikusteko modu bat guk eraman dezakegula, politiko profesionalek hori ezin dute eraman, eta ni badaramat Hondarribin militatzen hasi nintzenetik gaur egunera arte konpartitu ditudan pertsona guztien esperientzia eta idea guzti horiekin, orduan eskotan da, ni noa, baina jende askorekin batera edo bizipen askorekin batera. Nik uste logika berriak, txertatu behar direla gaur egun oroar, politika gintzan oroar eta instituzio gintzan partikularki, Eta nik esaten dudan bizipen horietako bat bada ere, zer punturaino transizioaren bueltan sortu zen herrigintzarako planteamendu oso bat ez ote dagoen apur bat ja nolabait ere agortuta, bakarrik borroka armatuaren zikloa nolabait ere amaitu dela, nik uste hemen badagoela ere autonomismoaren proposamenaren agorpen bat ere badagoela, baina oroar ere herrigintzaren egitasmo zabalek izan ikastola mugimenduak izan zuen bultzada guzti hori, euskeraren normalizazioaren borroka horrek ere izan dituen espresio askotariko horiek ere, nik hurbiletik bizi dudan igual ere inkluso, kooperatiba gintzaren formulazio oso garrantzitsua izan dena baino ze punturaino ere ez dagoen nolabait ere ipar berriak asmatzeko premia moduko batean, sindikal gintzaren eredu osoa ere nik uste dut sartu daitekela ere buelta hortan, eta nik uste dut badela nolabait ere, ez dakit nola esan, bide gurutze historiko honetan tokatzen dela, nik uste dut belaunaldi berriagoko batzuek nolabait ere, ez dakit eskaintza egin edo formulazio berriak egitarena, ez dakit, bestelako nik uste dut Euskal Herri, ez dakit, justuago eta demokratikoago bat edo norabide horretan ere urrats berriak edo emateko. Zalantza daukat ze punturaino,
ez ote gauden olako egoera batean, ez? Oda, gizarte asko aldatu egin da, gu betiko inertzetan gauden, baina poliki-poliki gure gizartea bai ongizate mailan, ez dakit, ez? Egitura produktiboa nola baitere mantentzearen bueltan, badaukagolako deklibe moduko batean gaudela, ez? Ez gara ohartzen, baina nola baitere ez ote gauden inertzia hortan sartuta, ez? Eta nire zalantza bada, ea herri bezala antizipazio estrategikorekin jokatuko dugun bestelako jokaleku batzuk eta irekitzeko, ez? Eta konbentzuta nago, bide hortan nik uste dut erabakimenean irabaztearena eta buelta hortan, da subirautza prozesuetan gure herria nola baitere enpoderatzea eta bide hortan indar berriak hartzearena egin dezakegun inbertsiorik niretzako garrantzitsuena dela buelta hortan. Uste dut Igor, zuk planteatzen zen nituen krisi ezberdin horiek guztiak, zibilizazioaren krisi orokorren deitu aldiogun honetan eta politikagintza bertan ere sartzen dela. Esango nuke uste dut feminismoak egun horren inguruko hausnarketa eta burutazio handiak egin dituela, ez? Eta egun asko hitz egiten ari gara pertsonak erdigunean kokatuko dituen jendarte baten beharra daukagula, pertsonak kontuan hartuko dituen politikagintza bat behar dugula, beraiengandik egindako politikagintza bat behar dugula, eta uste dut hori ezin dela egin feminismoaren irudikapen hori gabe. Feminismoa ez da emakumearen eskubideen alde soilik egiten duen zerbait, baizik eta pertsonen bizi baldintzak hobetzeko eta guztion elkarbizitza eta parekidetasuna lortzeko mugimendua dela. Eta uste dut egun oso hausnarketa interesgarriak egiten ari direla horren inguruan. Gainera, Gipuzkoako Foru Aldundian ere bere garaian egin zuten lan guztia berdintasun planarekin horri izugarrizko urratsa eman zuten, politikagintza bera, gobernantza eredua bera nola aldatu behar den pentsatzen hasteko, eta uste dut hortik lan handia daukagula egiteko, zeren ezin ditugu planteatu jendartearen eraldaketa erradikalak suposatuko dituzten neurriak gure instituzioak beraiek ez baditugu erradikalki aldatzen, ez? Horiek direlako egun sistema patriarkal kapitalistaren tresna nagusienetako bat, eta horrela daude formulatuta. Orduan, formulazio baten beharrean gaude, eta uste dut hor feminismoak hausnarketa handiak egin ditzakela, beste hainbat korronterekin batera, ez? Baina, hor, bidea egiteke dago, uste dut erantzunak ez daudela emanda, eta bide horretan urratsak ematea behar-beharrezkoa dugu, eta uste dut, EH Bildutik hori egiteko kapazidade handia daukagula, ez? Hausnarketa eta erronka berri horiei heltzeko.